Mentxe daukagu, Igeldoko gentila, Jose Mari Olasagasti! Gabon, Jose Mari! Berdin! Zorionak! Ai, eskerrik asko. Zorion, ez zau makala. Bueno, Ez zau makala. hortxe. Bueno, eseri, lasai. Oso ondo. Errekuperatuta? Bai, Bai. Ze kostazai gehiago, zezen plazan hartutako pasaratik edo ondorengo ospakizunetik errekuperatzea? Ez, pasaratik. Hane, pasara lan handi izien handik. Jo, ospature ondo genu, baina aurren angua. Lan gogorra baitira? Bai, hoi lan gorra da. Eta lan serilua dioik. Bai. Lehengoek ere, ezpada, alakorik etziaten egiten, Ez. Zenbat aldiz egin da Amabio Indikotara? Askotan ez da hori apostu gugatu ez. Igual, sortzia marraldiz o zazkildiz aspaldiko urteetan gogotoko zen oita bost urtiontan, baina oso gutxitan apostu klasik gugatu da. Ez tipa ematen, enborrei begiratuta inbesteko aldea behar duenik, baina hor oinpikoa beste kontu bat izan. Han barreneraino iristea kosta egiten dela? Bai, han sopritu eta sartzen da goiti bera eta han geho seguzte urdan, eta han komedi joten di eur lori juten. Eta gazteak eurrik gogorrenak eraman? Bai, enun uste, baina sorpresan eur gogorrena beha gazatu ziren. Eur fuertiak, bai. Eta zarra moldatuan ere? Bueno, zarra moldatu, zarra deneta oitua do, deitzen. Begatzen usteko baina zarra denetako oitua do, eta lehen golpe txar asko hartutan honi. Eta handik txar bat, zugartzen ban maitit hor nun behit. Bueno, harriak aurreko apustuan, zalduaren kontrako apustu bertan lan aparta egin zian. Lehenbizi 20 kanardiko botatzen ere txukun, eta gero lasterka ere oso lan aparta lasterka ere, eta ikusmina eta esperantza eta sortu dik inguruan eta. Bai. Baina gero, bigarren erdian, erabat amildu egin zela ikusi genien. Zer izan zen, eskuena atzaparrena bakarrik edo bestela ere bazen zerbaiten okarra? Atzaparrak nante jortan haste genien, atzaparrak buizke mugitzen haste ban, baina nante jortan erremite hirioan kertel muzik izaten dira, eta han bi hartan nire usten komeni txarra pasatzen dira. Eta ez da bi bakarrik, nik uste nire hori bai, atzaparrak usteagoak eta nire hori behar bai, eta ez da, baina nire esan duguna oso gorra da hoi lana, eta bueno, atzaparra eta dena, geho dena fisiku eta dena miatzei hor, baina atzaparrak eta kaskibar dena mietu zen. Buru ere bai? Burua eta dena, eta fisik ere bai. Naiz fisika ondo negatik lan noi diferente da. Deno zaten bezala, goiken ardiko eta Amabi onbikoak itzi oso desberdina da. Han begira egoteko giro aproposa zegoan, zuen zal lanerako? Ez. Gutzako neko forti ezan, alogai baizi zoia eta zuen da aiziare forti xamarra zen, lurretik hautxare arrotu itezu beti gora, eta hau atzapartako, honen atzapartako ez zen hau. Eta behetzeko ez ziren mesedi dingo. Nien atzapartik ala eta netzeko bintzat txarra. Hor azkenean Pedro Mari izangoik, Pedro Mari zaharra garrazoi. Hau tragakin buruti bera jotzen ez badute ez diteke. Menperatuko? Etziok. Bueno, belan hain zula iruditzen egia, ez da? Dena ez zula man erdilanatetik aurrea, beno. Baina bakotza biteko matek itxile hartu bizateu eta ari gertatu zen joan itxile hartzi eta horrez izaten da postua. Ikusten nuen, behintzat, bigarren erdila ere oso ondo, gainera tosifikatuz, askori sufritu gabe ikusi gintugun. Bai, aurreko erdilan... Hasita bukatu garantia handiarekin. Bai. Aurreko erdilan bitik 3 minutu da aldardia gehiago ibolengo zen. Nik aurreko erdilan egiten dugu ortokia da. Eta, nik antakera ja manion. Bosgarren eurreko ja antakera manion. Aurretik noren nervioso xamarri binen nintzen eurra egin da, estrategia pixkate mantazion eurra egin, ez zuten launik, eurra egin zegin asmatu, eta, buru ondonan gan. Garbi behar balma banakitan lan gehiago ziola, eta, niko lasai gaitu nintzen handik aurrea. Goizian ze gozalduta joan nintzen? Gozaldu denetik, gozaldu beti bezala. Oia xibiztar bate hori janin, eta beste arroza buskat, eta gio, proteina atzuketare, bai? Bai, poto zarrotatik hartu nintzen. Ni ere asko zoeto biltzen, hau gaiek hartzen hasi nintzenetik. Seinale guan, bezutan da. Seinale bai. Bai. Apustua irabazitakoan ze pasazitzaien burutik, ze pentsatuen? Oandik beniok, oandik ondo bilatzen itxuk, eta, oan bazkaltzea harkik behar dit.
None purutxu jarratzea eta kopa behar bat eatea. Ai. Ondo. Gainera, denbora gutxira beste apustu bat izan da, garrantzitsua, guan iretzat hori irabaztea. Bai, niretzat garrantzitsua. Eta neko obligatu zaken, garrantzitsua eta neko gauza gaitzen iskibaztarretik. Hor apostua laulan etorri ziren, eta bigin nintzen apostua. Eta hor dunen garantia irazteko bai, baina espanun iraztenen ez zulanekin jugatuko eta, hor haitzen izkinden, netzakore neko mala hostia banatxegan, ez? Izoi gaitzean, profesional bat izatia, diru behin botatzean da joku iten garratien, galdu irazi. Etorre beharreka, bestara saian igaldu eta dikoritxea. Eta, dena ondo bat, ditun gauzak ez? Nire saiatu nitxun, garbi izan behar ma. Manaletxe hamdut jakin, eta, apostu ondo ateu, eta, hortxio. Zain nitxu, Abeste materialek atzeu eta egun zain nitxuk. Zai eta animo oso eta itxaropen oso. Bai, oso nitxuk, garbi izan behar. Ura mutil indartsua du girazu, eta enborra hundietan eta ondo moldatzen dena. Bai. Arke egingo di, berela? Bai, txapelkeetan da mutil handia dek, eta lehen esaten bezala, fisiko ere oso honatzakak, eta sasoiare behuna, 35 urte beste izan ditun, da edadien epizkaten alderri arrabazak hau, iruditzen zeak. Bai, motel. Da iberriz, zahartuta gero ari, aposturik egin irabazten? Bai. Hoi nola liteke? Non baita asko jobe ibili jango nitxu. Asko behartu gabe, edo? Bai, asko behartu gabe, eta guan, tezakoituko nengo zaharrako golpioik. Zalduaren aurkako apustura irabazi eta urrengo egunean, diruak nonbait poltsikoan erra egiten, eta idila erosi guen. Bai. Oraingoan egin aldu galakori? Ez, baina intentu horrek egun izan dunek, bai. Eta bidean igual daik beste hiri bat. Beti gustatzen zeak. Apostu den dono ninen. Beti animani berri bat ikatzi gustatzen zeak, bai. Apostu irazita gero. Bai. Eta galduz gero, lenguarekin saitu behar. Lengo modan saitu behar. Bai. Bueno, ondo.